nork esan behar zigun, sare sortu eta 11 urtera, oraindik egon beharko ginatekela euskal presoen salbuespen egoera salatzen, eta egon behar ginela baita ere, haien senideek nola baita ere jasan dituzten eskubide urraketa guzti horiek salatzen, ez? Askotan esaten ari garen bezala, datorren urtean 15 urte beteko dira eta erakundeak bere aktibitatea amaitu zuela, eta orain esan dezakegu euskal presoen kasuan salbuespenaren bidez etxerako bidea hainbat eta hainbatek oztopatuta daukatela, eta ez bakarrik hori, ez aldi berean baita ere ieslari eta deportatuen auziari edo eta biktima guztiek behar duten aitortza eta erreparazioari dagokionean ere bai, oraindik badaude hainbat korapilo askatu beharrak, ez? Hortaz, gu konponbidea hitz egiten ari garena esaten da, hainbat urteren ondoren eta hainbat sufrimenturen ondoren badaudela baldintzak konponbidean jartzeko gatazka honek utzi dituen ondorio guztiak, ez? Eta hori esaten dugunean, aipatzen ditugu, lehen esan dudan bezala alde batetik preso ieslari eta deportatuen auziari irtenbide oso bat ematearena, eta beste alde batetik erabat bateragarria dena, ez? Biktima guztiek merezi duten aitortza eta erreparazioa. Pixka bat ekimen honekin nahi genuena zen hori da, ez? Azken batean, konponbidearen aldarrikapen hori egitea, konponbidearen aldarri hori egitea, eta nolabait ere eta zehazki, momentu honetan, etxerako bidea egiteko salbuespen neurrienpean dauden preso hoien errealitatea ezagutaraztea. Horretarako, momentu honetan, nolabait ere, erregimen itxian, bigarren graduan, 58 preso aurkitzen dira, eta barne biltzen dituzten herriak, nolabait ere, 28 dira, bai? Hortaz, buke datorren maiatzaren 17 eta 18 egingo duguna da, hori da, ez? Herri horiek barne bilduko dituen bira bat, furgoneta bat ibiliko da herriz herri, nolabait ere, adiraziko duena eta azalduko duena esaten ari naizena, ez? Behar bat dela herriarentzat konponbidean jartzea gatazka honek sortu dituen ondorioak, eta zehazki preso horien kasuan etxerako bidea egiten duten eskubide horren nolabaiteko jendarteratzea egin behar dugula egun horietan, ez? Begira, momentu honetan egia da azkeneko 2 urteetan euskal presoen egoera eta espetxetako egoera asko aldatu dela, baina esan dezakeguna da momentu honetan 132 motivazio politikoko 132 euskal preso daudela, horietatik 116ek osatzen dute euskal preso politikoen kolektiboa, eta esaten ari garena da momentu honetan kolektiboaren parte handi bat preso asko modu batean edo bestean kalea zapaltzen ari direla, bai? 1.2aren bidez edo 3. graduaren bidez, kalea zapaltzen ari dira, egunero ateratzen dira bai lan egitera, bai ikasketak egitera, eta baina badago beste kolektibo horren edo kopuru horren beste erdi bat, momentu honetan oraindik orain erregimen itxian dagoena, bai? 2. graduan dago eta erregimen itxian. Eta guk esaten ari garena momentu honetan kolektiboaren 100% betetzen dituztela baldintzak modu batean edo bestean kalea zapaltzen aritzeko, ez? Eta gainera gogoratu behar dugu espetxe politikak eta inkluso bergizarteratze politikak ere ahalbidetzen dutela nolabait ere presoen, zigorra betetzen ari diren presoen azkeneko urteak ere bai, erregimen ireki batean betetzea, bai? Hau da, zigorra betetzen ari dira, baina badauden mekanismoak azkeneko urte horiek erregimen ireki batean ere zigor hori betetzen jarraitzeko, ez? Momentu honetan gutxi gora bera esaten ari gara kopuru horren erdia ari dela kalea zapaltzen, baina esaten ari garena da baldintzak betetzen dituztela 100% guztiek kalea zapaltzeko. Salbuespena bide delako kasu hortan, ez? Eta gu esaten ari gara oraindik orain, eta zuk aipatu duzen bezala, etak 15 urte bere aktibitatea bukatu zula pasatu direnaren, oraindik orain, badaude lege batzuk, garai hartan eraikitakoak, salbuespenez betetako hainbat lege garai hartan nolabait ere martxan jarritakoak, gaur egun ere bai oraindikan martxan daudenak, ez? Eta hor labur aipatzearren 3 legek momentu honetan oztopatzen dute euskal presoen etxerako bidea. Alde batetik euskal presoen erabaki guztiak Audientzia Nazionaleko
espetxe zentraleko epaitegi batean ematen direla, hau da, hemendikan 400 kilometrotara eta gainera preso horren bilakaera bateri inporta ez zaion epaile batek ematen duena, salbuespenean oinarritutakoa. Bigarrena izango litzatek, hau da, esan nahi duena da, azken erabakia, preso horren bilakaeraren azkeneko erabakia, Madrideko Auzitegi Nazionala ematen dela, bai? Horrek suposatzen duen guztiarekin, eta hasieratik ja salbuespen baten barruan sartzen da preso hori, ez? Bigarren lege bat, momentu honetan baita ere, 2003an sortu zen legea, 7/2003 legea, nolabait ere 40 urte efektiboa ahalbideratzen duen lege bat, hau da, 40 urtetarako zigortuak daude kasu honetan kolektiboko zenbait preso, lege honen atzaparretan sartua daudenak, eta egia da, hauen egoera gogorra dela, azken batean bizi osoko zigor bat ahalbidetzen delako honekin, baina egia da baita ere, gaur egungo lege arrunta aplikatuz gero, badaudela mekanismoak, preso hauek ere bai, pixkanaka kalea zapaltzen hasteko, ez? Eta 3. legea, momentu honetan oraindikan nolabait ere Auzitegi Nazionalean geldituta dagoena, eta da Frantzian betetako edo beste estatu batean betetako zigorrak aintzat hartzearena, ez? Gogoratzen baldin baduzue, iazko urrian gorte nagusietan legearen aldaketa 7/2014 legearen aldaketa bat eman zen, eta horren arabera beste estatu batean betetako zigorrak aintzat hartu behar ziren hemen aplikatzerako orduan, ez? Egia da, aldaketa hori eman dela, baina egia da baita ere, momentu honetan hori Auzitegi Nazionala nahiko gelditua dagoela, blokeatua ez nuke esango, baina gelditua badagoela, eta hainbat baldin badira, eragiten dieten, edo lege honek eragiten dien presoak, momentu honetan 2 eskaera bakarrik tramitatu izan dira, eta 2 eskaera horietan onartu da preso horiek beste Frantziako estatuan betetako zigor urte horiek, ez? 3 salbuespen lege horiek nolabaiteko oztopo dira momentu honetan euskal presoen etxeratzeko bide horretarako. Legeak indargabetu daitezke dudarik gabe, ez? Baina guk uste duguna da hori egin beharrik gabe ere bai, hau da, momentu honetan espetxe legedi arrunta aplikatuz eta beraren interpretazio arrunta eginez, momentu honetan euskal preso guztiak 100% egongo liratezkela modu batean edo bestean kalea zapaltzeko aukereta. Bueno, nahi duguna da ikusaraztea, puzle hori, hau da, konponbidearen puzle hori osatzeko zer falta zaigun ikusaraztea, ez? Azken batean, konponbidearen puzleak hainbat pieza behar ditu, hainbat pieza lortu ditugu tablero hortan jartzea azkeneko urte hauetan, hainbat urraketekin bukatu dugulako eta hainbat urrats eman direlako, baina oraindikan puzle tablero horrek behar ditu pieza gehiago, ez? Eta guk aipatzen ari garen bezala, behar du preso iheslari eta deportatuen auziari konponbidea ematea, eta behar du biktima guztiak behar duten aitortza hori ere aurrera eramatea. Hortaz, oraindikan puzle zatiak bildu behar ditugu herri honetan, nahi baldin badugu benetan elkarbizitzako agertoki batera jauzi egitea, ez? Eta guk esaten duguna da, beharrezkoa dela auzi hauek konpontzea, nahi baldin badugu elkarbizitza agertoki batera jauzi egitea bai. Datorren maiatzaren 17 eta 18an puzlea osatu arte ekimenean parte hartzera gonbidatu nahi ditugu entzule eta ikusle guztiak, azken batean guztion artean egin behar dugulako aurrera, ez? Eta konponbide klabetan aurrera egiteko herriaren aktibazioa eta herritarren nolabaiteko mobilizazioa garrantzitsua direlako, ez? Zentzu horretan, injustiziari gabeko bake bat, indarkeria guztien amaiera eta egiazko bizikidetza baterako nolabaiteko jauzi horretan beharrezkoa daukagu preso iheslari eta deportatuen auziarekin amaitzea, eta aipatu dugun bezala biktima guztiek merezi duten aitortza ere bai errekonozitzea, ez? Hortaz, urtetako gatazkaren ondorioz herri honek behar ditu bakea, konponbidea eta elkarbizitza, eta horretarako guztiok egin dezakegu zerbait.